Bueno, ba, netzate egia da euskara txikitan izan zala pixkate bitxikeri bat, ba, ama handik edo jaso nolako, baina gero eskola jo nintzanean, erderazko eskola batean hemen Donostian, ba, beste ikasle gehienek etzekiten, eta orduan ba, pixkate nintzen berezia edo arraroa euskaraz ondo modulatzen nintzalako, ez? Eta bueno, ba, zoritxarrez Donostin oraindik batzutan ematen du bitxikeria edo dala. Eta gero kanpora joaten geranean kasik ematen du gehiago baloratzen dutela. Niri gertatu izan zait, adibidez ba, Turkian egon Istanbulen eta pertsona bat gerturatu eta esan kalimotxo oso merke, kosto oso merke. Horrek, bueno, euskararekiko errespetu minimo bat badu, baina guretaz ere bazekit oso ondo hitz egiten duen. Baina, bueno, ba, bintzat molestatu zara ikasten bizkate gure hizkuntzako hitz batzuk. Eta urten oporretan ere Mazedonian egon eta jendeak ezagutu, euskaldunak garela, eta inkluso pertsona bat hasi kontatzen guri teoriak euskararen mitzen jatorriari buruz eta horrelakoak, ba, bueno, bitxitasun hori badaukala. Baina agian urten gertatzen zen kuriosoena da iparralden mus txapelketa batean aritu izana, eta dena euskaraz kokatzen dute eta iparraldekoak ez zirenak, hau euskaldunak ez zirenak eta euskaraz pitorik hitz egiten pertsonek ere ba, euskaraz jokatzen dutela, zean hiztegi guztia eta jokatzeko modu guztia, ba, zenbakiak eta dena euskaraz da.